guztiz zagortuta. 14 urte hori indala ez da olako ambientere ikusi armaietan. Pasadan urtetik hasi ginen pizkat frontoiako berriro be hori burmuina hemen sentitzen ez, bihotza eta upadak. Beraz oso pozik, Bilboko frontoi mitiko bat berriro be olako indarrakin ikusteaz. Eta gero lagun bat etorri izan eta kontatu zigun oso ondo pasatu zuela, eta orduan etorri gara probatzera. Eta orain arte etorri gara partidu guztitara eta disfrutatzen. Geure kirola da, geure nortasuna eta frontoia hain beteta ikustea bada benetako irudi polita. Bolaren potentzia da oso ikaragarria. Esperientzia berri bat eta emozionantea. Frontoi hau benetan historikoa da eta benetazko pasu ikaragarria eman dugu. Eta oso pozik giro ikaragarria dago frontoian. Eskertzen da ere halako partiduak ikustea frontoi txikiago baten, pilotak ere bizitazuna handia deko eta eskertzen da. Hori, emozioa, poza, barrea, irrifarrea eta gogoa jarraitzeko.